musika munduan, ez? Denis Ruiz aspaldi hasi zen, Manent taldeako kidea da, baina aurretik beste proiektu askotan ibilitakoa zerazu. 1984an finkatu dugu zure lehenengo proiektua. Zu noiz hasi zinen musika mundu honetan? Urtea, ezin esan, baina, 18 urtetatik, gutxi gora bera. 18 urtekin, 16 urterekin hasi nintzen ere lehenengo musika mundu hortan pixka saiatzen, eta 18 urterekin hasi nintzen Berbena mailan, Iraiarako 6 talderekin adibidez, eta hola. Proiektu ezberdinetan ibilitakoa zeraztu, estilo ezberdinetako musika ezagutu duzu. Hori da. Ze estilo jorratu dituzu pixka? Denetatik, egia esan dezudan bezala, Berbena mundu horretan ibilitakoa naiz, gero adibidez funkia edo rocka edo reggaea ere zerbait egin izan dugu. Bai, esan denetatik, popa noski. Manent da, azkeneko proiektu nagusia, Manent taldea 2008 urtean sortu zen. Nola sortu zen proiektua, nondik etorri zen? Hasiera baten ez dakit nola esan, egia esan. Nola elkartu zineten ez, proiektu hontako kideak edo zein elkartu zineten? Hasiera baten izan zen nigandik atatako proiektu bat, nik konposatutako abesti batzueri forma eman nahian, jutatu nintzen nire lagun Tedirekin, eta Urkola, eta berak proposatu zidan, eta beste hauekin egin dezakegu zerbait, eta bere bitartez Karl Watermarkekin topo egin genuen, eta hortik aurrera talde bat sortu genuen, lagunen arteko talde bat, pianoa ez, teklatua, gitarra akustikoa, pixkat ze batu zen duten, ze musika tresna batu zen dituzten? Musika elektronikoa alde batetik, Carlos eta Tadeoen bitartez, basua, Juan Jorekin, gitarra Iñaki, Inigo Agirre, Tolosagarra, eta gero beranduago bateria, Fermin Etxeberriare ontzena, eta gero beranduago sartu zen gure lagun Asensio, Inigo Asensio, eta horixe. Popa egiteko asmotan edo? Popa musika falta altzen edo zergatik estilo hori? Falta edo ez dakigu, falta agian ez, bazegoen popa Euskal Herri, ez gehiegi, baina bazegoen Euskal Herrian popa. Agian ez gure poparen antzekorik, baina zerbait bazegoen hortik. Eta guk zer berriagoa edo sortu genuen, zerbait atea genuen, ez zegoena, seguraski. Hasierako hortan zailtasunak izango dira, ez talde bat sortzeko garaian pentsatzen dut, zer zailtasun gogoratzen dizu hasiera hartan, zer izan zen zailena? Zailena tokia bilatzea, ez? Zailena seguraski tokia bilatzena izan zen, gure estiloa esan duen bezala bazegoen, baina ez gure elektronikoa eta popa eta guzti hori jendeari ez zitzaion ondo egi sartzen, ez? Eta, non kokatu eta ze festivaletan edo non jo eta zen nolako harrera izan behar genuen, hori ez zegoen oso argi. Eta, zaila izan zen gure tokia bilatzea, baina irratian eta telebistan zuen laguntzaz eta entzungarri izan zen azkenean, ez? Publikoari dagokionean, Manenten musika hori norentzako da? Zeinentzako hasi zinaten musika egiten? Egia esan ez genekien oso argi. Jende guztiarentzat, ez? Edo norentzat, hasiera baten gure musika popa zen, eta ez dakigu, non gazteentzat, bai zarrentzat, Nolako izan zen lehenengo urte horiek letrei dagokionean, gaiei dagokionean, nola aukeratzen dira abestien gaiak? Ez dakit, segun eta nola etortzen zitzaigun burura, ez? Baina hasiera batean, adibidez, lehenengo diskan izan zen
oso amodioaren inguruko diska bat, ez? Amodia metaforiko hori, bai amodia bai generikoa, eta bueno, bigarrengo diskan ja pixka eta errebindikazio gehiago bazegoen. Errepasteko du diskografia hori, baina hasiera hortan beste arazo bat izango zen, edo ni pentsatzen dut behintzat, musika taldeari izena jartzea. Hori oso zaila izango da, ez? Fijo. Nola sortu zenuten izen hori, Manent? Zergatik daukazuen musika taldeak? Bilera bat ingenuen, erabakitzeko zein izen jarri, horixe, osea, holaxe izan zen. Eta zenba demora irantzen bilera horrek, hori 5 minutuan ez da egin? Bilera, bai, nahiko luzea, izen mordoa zegoen, eta izen nahiko kaskarrak eta arraroak, eta ez genekin nondik nora joan, eta, bueno, batek esan zuen, Manent, eta hau latinezko hitza da, baina nik nonbait ikusi nuen euskarazko hitza ere bazela, eta joe, ez, doble joko hori edo, hortik, eta Manent, eta hola hasi ginen pixka, eta Manent, hostia da, eta azkenen baietz. Gora bera hori izan zen. Horrelaxe sortu zen Manent, horixek Manenten hasierak, alde batetik lehenengo lanak, lan asko eman zizkien, izena jartzeak ere bai, baina ikusi ezagun benetan Manentek zelan egin ziren hasiera horietan, eta horretarako bideoklip bat ikusi eta entzungo dugu. Zutean, erretzen garen bakoitzean, zutean, zu niretzat, ni zuretzat, itzatzen garenean, errauts guztiak airean. Txuri beltzeko amodioa izan zen Manenten lehenengo lanaren izena. Aipatu dugu maitasun gaiak landu zen dituztela garai hortan, ez dakit zuek maitasun minuta zendutelako, edo hori delako musika talde askoren lehenengo gaia? Bietatik zerbait. Ze beti gaude maite minduta, oain ere maite minduta gabiltza, ez? Ez bakarrik fisikoki gure bikoteekin edo gure familiartekoekin, bizitzarekin, ez? Ze normalean amodioa gai bezala, gai printzipal hartzeko joera izaten da normalean beti. Naiz eta jende asko ez konturatu hortaz, ez? Ze gai askok horren inguruan daude, bai, ematen du errebindikazioa dela, edo zerbait beste zer dela, edo baina zertaz hitz egiten azken finean amodioaz, ez? Zu maitatzen dezun gauza bat delako, abesten dezu, barrutik ateratzen den gauza bat delako, eta barrutik ateratzen diren gauza gehienak edo ia denak maitasun kutsua dutelako, ez? Lehen disko horren ondorioz edo, eszenatoki askotan jotzeko aukera izan zenuten, kontzertu asko eskaini zen dituzten, nola gogoratzen dituzu kontzertu horiek? Oso ondo pasa genuen egia esan, oso ondo. Lagunan artean, eta sekulako roi honakin, jendearen jarrera oso ona, lehenengo aldiz ezagutu genuen gehienak hor, fenomeno fan edo hori, ez zan guretzako telebistan ikusten bezala, ez da, baina jarraitzaile batzuk genuzkagula, eta guretzako izan zen, kiston sorpresa. Non jotzen zuen Manentek? Festa giroan, eszenatokietan, antzokietan, nun jotzen zenituen? Aretoetan normalean, areto batzuk, festa batzuetan ere, baina normalean aretoetan, gu pixkat hor finkatu ginen edo kokatu ginen, ze guri gaztetxeak ere egin genituen, ez da hori, baina guri gaztetxetan sartzeko kosta egite zitzaien, beraiei guri sartzeare, ez, edo zein gaztetxetan ez, petxatzen zuten hauek nola sartuko ditugu hemen, ez dakit, adibidez, kaos etilikoarekin, ez? Adibidez bezala, ez, az genuen pegatzen gehiagi. Baina, bueno, bestalde ondo, herriko jaietan ere jatzen genuen, eta, bueno, oso ondo ere. Eszenatoki berezien bat, bereztik gogoratzen duzun kontzerturen bat? Bai, Peine de los Vientos, edo hortan, Peine del Viento, Donostiko... Aitzaren horratzean, ez? Aitzaren horratzean hori da, barkatu. Eta han jo genuenean, oso espezial izan zen, oso... ez dakit, magikoa, ez?
Tokia, aste nagusia, oso ondo. Egun, gaua edo zoragarria entzun ere, oso ondo, oso ondo. 2010an etorri zen, zuen bilakaeran diskografia horten beste salto bat, taldean jende berri ere sartu zen, disko berriak kaleratu zenuten, inflexio puntua bezan zen 2010garren urte hori. Bai, egia esan bai. Bai, ze gure Tedi bertan, ez urten esan zenun? 2010garren urtean ez, bigarren diskoa kaleratu zenuten. Bigarren diskoan hori da, gure Asensio sartu zen eta handitu egin ginean, ez, talde bezala, Tedi joan arte, gero Tedi bazi joan, ze bere irlatara, Kanares irlatara jontzan bizitzera, eta bueno, eta hori baino lehenago, pixkat moldatu nahian genbiltzan, ez, taldea, eta Asensio etorri zen, talde berri bat sortuz, ez berdina zen, baina beste irabazi egin zuen taldea egia esan, estetikoki, musikalki, eszenatokian, zuzenekoan, bai. Barrutik jarri zenuten lanari izena. Lehenengo diskoarekin konparatuta, alderatuta, ez berdintasun dauzka CD honek? Agian gorraxegoa, gorragoa, edo pixka da rebindikatibo, esan bezala ez, fuertegoa, ez, alde hortatik. Horren maiten dut etzen duten edo beste... Bai, jarraitzen genuen, baina pixka gogortu nahian genbiltzan, eta bueno, ez ginen oso gogorregiak ez ginen, ez, nahiko deskafinatuak bezala, ez, azaltzea beti, ez, baina diska hortan letren historia aldatu intzan pixkat, ez, pixkat gogorragoa zen, zuzenagoa, eta hola. Hori iritsi zen publikoaren gana eta arrakasta izan zuen? Bastakit, pentsatzen dut baiet. Ben 2010garrenean bigarren diskoa kaleratu ondoren beste lan batzuk ere egin dituzue, hauek ez dituzue disko moduan kaleratu, baina webunean deskargatzeko moduan dauzkazue. Hori da. Nola erabaki zenuten beste metodologi hori erabiltzea edo zerak ez kaleratzea hurrengo lan horietan? Hori izan zen beste proposamen bat bezala, gure arteko proposamen, diskak etzian saltzen, ez, garai hortan, ez dira saldu gehiegi, ez, baina garai hortan, pixkat estrategia edo aldatzekotan gunden, ez, igual, ze demontre, ez, hasiko gara grabatzen eta zabaltzen, gure kaxa zabaltzen, ez, webean hor utzi, eskuragarri, debalde, eta nahi duenak ardezala, ez, eta hori izan zen, ez, estrategia hori, eta bestaldetik estrategia izan zen, taldea bat, jendea, taldekideak geunden batzuk, Tedik alde eginda, Juanjo ere beste proiektu batzuekin juntzen, Toledora bizitzera, Ferminek ere utzi zuen, pixkat hor, eta geundenak hor, momentu horretan, erabaki genuen jarraitzea, algenuen bezala, pixkanaka hori. Abestiak ateraz, baino lasaiago, motelago, gure ritmo hartuta, eta hori. Aipatu ez, taldeak bilakaera handi izan zen aldaketa asko, batzuk taldea utzi. Musika talde batean aritzea ez, gogorra izango da ez, zuen egunerokotasuna uztartu behar dezute musika taldearekin, lana, familia. Dedikazio handi eskatzea aldu Manent bezalako talde batean aritzeak? Edozein taldeetan aritzeak dedikazioa behar du, eta bai ondo egin nahi baldin badezu, edo hortaz dedikatu nahi baldin badezu, edo segunde ze dimentsio eman nahi diozun, horren arabera lan gehiago edo gutxiago egiten duzu, baina normalean musika talde batek asko eskatzen du, denbora ensaio asko, bilerak, kontzertuak, eta adin batean sartuta familia daukezula, lana, beste proiektu batzuk, ikasi, ez dakit. Azkenean denbora bilatzea zailago izaten da, eta bakoitzak ere bizitzak eramaten dio, ez? Nahi duen bezala. Ikusten dugu, Manent taldearen bilakaera nolakoa den,
Manentek lan asko egin zituen aipatu dugun bezala, kontzertu asko eman zituen bere garaian, baina honena dugu Manenten kontzertuen zatitxo bat ikustea, beraien abesti bat entzunez. Etorri zaitez maitia nire mundura hoberera zuretzat zapatak bitxiak eta niretzat oherriak. Hitzak doan, nahastu, ez dira iesi, izan ziren Manenten lanik garrantzitsuenak. Lan asko egin zenuten Denis, ez dakit horrelakoetan horrenbeste lan eginda, horrenbeste urteetan musika gintzan arituta, indarra ilusioa nondik ateratzen den aurrera jarraitzeko. Ez dakit, egia esan indarra ez da, indarra atera beharrikan ez dagoa bakarrik ateratzen da. Ez da saiatu beharra ateratzen, ze azkenen gustatzen zaigun gauza da, ez? Gure bizia izan da, ez? Musika munduan gabiltzanak, guretzako hori beharrezkoa da. Gustatu egin beharra, ez? Musikan aritzeko. Gustatu ez hemen ez dago aritzerik. Hori da. 2008an hasi zen Manent, bere lehenengo lanak egiten, 2017 urtean gaude, urte batzu pasa dira, ordutik. Nola ateratzen dute musikariek aurrera jarraitzeko indarrak, kemena? Atea berrik ez dago, ez? Bera bakarrik ateratzen da, gure barruan dagoen gauza da, ez? Gure barneko gauza da. Ilusio hori beti egon da, ez? Musikaren beharko du, ez? Ilusio hori edo... Ez dugu, guk ilusioa ez dugu galtzen, behin ez dugu galtzen, ze hontan gabiltza, ez? Beti hanik ibilia musika mundu hontan eta hori gabe ezin bizi, ez? Hortaz, ez dugu indarrik atea behar, ez dugu esfortzurikin behar, ez? Naturala izaten da. Azken aldian ez dugu Manenten berri izan, ez dakit, lozorroan dagoen edo zein da Manenten egoera? Hori, taldea oraintxe bertan standbyean dago, ez? Banandu ez gera egin, baino bakoitzak bere proiektuak ditu eta bere Manentetik aparte badu bere bizia, ez? Eta hori ere mantendu beharra dago, zai izaten da, eta, bueno, bere oraingoz taldeaz du ez da galdu, eta etorkizunera izango da etorkizunik, Manente, nola ikusten ez etorkizunik? Egongo da, seguraski. Egongo da, gauza da, momentua bilatu beharra dugu, oraintxe elkarrekin hitz egiten dugu, noiz hasi, noiz bueltatu zer egin, eta noizpenka hori, elkarrekin egotea, eta, bueno, buruari ematen diogu, baino proiektu asko azkazu edena, zuzuk ere badauzkazu, proiektu berri batzuk ez dakit zer dara biltzizu buruan. Bueno, beti daude proiektuak, beti dauzkagu proiektuak. Amets asko eta denbora gutxi, ez? Lehen esan bezala, hori familiak eta bueno, gure egunerokotasunak bere denbora behar du eta ez, horrek asko jaten du, ez? Denbora asko jaten du, asko eskatzen du. Eta, bueno, azkenean nahi bezala zaila izaten da, ez? Musikagintzatik bizitzea oso zaila da, ia ezinezko esatekotan, ez? Gu gauden toki honetan, baina ez dakit, nola ikusten duzu pixkat musikagintzaren etorkizuna hemen Euskal Herrian? Beno, musikari asko dago, Euskal Herri guztian musikari on asko dago. Musika asko dago eta ondo egina. Ikusten da kalera joan eta beti zerbait dagoela. Baina dana maila berberan ez dago, ez? Ikusten da batzuek bizi daiteken, badaude talde asko, musikaz asko ez, batzuek. Horti bizi direnak, baina ez dira asko, egia zen. Baina ez bakarrik Euskal Herri mailan, Espainia mailan ikusten dena da, ez? Azkenean lau dira, hortaz bizi direnak eta gainentzeko guztiak hor da bizte, ez? Musika industriaren egoera, ez? Ez da erresa izango, zera saltzea oso zaila gaur egun, ez? Eta kontzertuak lotzea ere, ez dakit, horren errezaren. Nola ikusten ez dakit, zer egin beharko litzateke hori aldatzeko? Nire ustez ez dago zer eginik oraingoz,
ez da izan behar horren ezkorra, ez? Egia esan badago aldatzerik, baina nire ustez gakoa dago bakoitzak berarekiko aldatzea, ez? Pentsamolde hori. Musika ezartzea lanbide bezala edo etekin bezala, baizik eta ilusio, hori da, eta egunero musikarekin gustora egon, musika egiten dezuenarekin gustora egon, zurekin gustora egon, eta ea jendea gehiago inplikatzen den, edo, ez? Baina hasiera baten kanpotik aldatzea hori, bakoitzak bere mundu aldatu behar du, hori biztan dago, ez? Gizarteak aldatu behar du agian, ez? Ez musika gintza bakarrik. Hori da. Eta ekonomikoki, eske hor dago, akatsa hori da, ez? Pentsatzea musika eta ekonomia ez dute oso ondo kasatzen, egia esan. Inoiz ez dute oso ondo kasatu, nire ustez. Oso ondo Denis, errepasatu dugu, Manent taldearen bilakaera, zure musikagintza mundu ere ezagutu dugu. Orain beste bideoklip bat ikusiko dugu, Denis kate motzean jarri aurretik. Zugabe inoiz, zugabe ez dute zer zure sortea, bada nire mundua etortzean. Iritsi da Denis Ruiz kate motzean lotzeko garaia. Musika talde bat. Muse. Abesti bat. Resistance. Zure iratzargailuan jotzen duen kantua. Resistance. Zure autan sartuko banitz, ze musika entzungo nuke? Oraintxe bertan Coldplay. Zure Walkmanean, ze musika egoten zen? Muse. Eszenatoki bat. Berenea. Umetan zer izan zenuen? Umetan, udaltzaingoa. Kontzertuen aurretik, Garagardoa edo Kalimotxoa? Garagardoa. Eta ondoren? Garagardoa. Egunkaria, paperean ala pantailan? Paperean, betik. Eskerrik asko Denis, hona etortzeagatik, Manenten berri emateagatik, eta ondo izan. Ikusentzuleo gauza izan da Manent taldeak eman diguna, ezagutu dugu, bere bilakaera, hurrengo astean berriz ere hemen izango gara, beste talde bat ezagutu asmoz.